Arlo honetan arreta jartzeko gizarte labera egin dugu. Ibilbide horria marrazten laguntzeko eskatu diegu eta uste dugu lortuko dutela hortan laguntza ematea. Eusko ikaskuntzaren proiektua da Gizarte Lab eta helburua du jendarteak dituen erronkei erantzuteko gaitasuna indartzea. Koromuro Eusko ikaskuntzako proiektu arduraduna eta Gizarte Labeko koordinatzailea da eta Euskien Galarraga berriz Gizarte Lab proiektuaren zuzendari zientifikoa. Ongi etorriak biak Euskadi Irratira. Bai. Eskerrik asko. Bueno, zuek herrietara eraman dezue eta hain zarrak ez direnei eraman diezue gainera nolabait ere zahartzaroari buruzko hausnarketa eta pentsatu nahi dugu hor bakardadea ere atera dela inolako zalantzarik gabe. Zuzen gabiltza atera da. Bai, hala da, bai. Behin da gehiagotan atera da. Hain zuzen ere nahi deguna da, zuk ondo aipatu duzun bezala, gaitasun sozial horiek garatzea. Pixka bat dauzkagun erronkei aurre egiteko modu egokian. Eta horiek aipatzen ditugunean, noski, bestelako erronken artean bakardaderena, nahi gabeko bakardaderena, behin da berriro azaltzen da, bai. Eta pentsatu nahi dugu marko lokala, herri maila, tamaina egokia dela. Hori da marko egokia? Hori uste dugu Gizarte Laben eskutik behintzat. Izan ere, alako erronkek eta alako erronka konplexuei aurre egiterakoan, segurazki, politika publikoen marko estandarra, segurazki ez da nahikoa, ez da. Eta hor, Gizarte Laben aldetik egiten duguna postua da, herri mailako komunitateak edo, sare sozial trinkoak eraiki ahal izatea. Gaitasunak garatuz eta, elkarbanatuz herri mailan, ez da. Hori hobetu ulertzeko esplikatu genezake zer dan gizarte sarea indartzea? Bueno, guk uste dugu, dauzkagun erronkei aurre egiteko, behar duguna da, alde batetik gure norbera ahalduntzea, eta bestetik gizarte sarea, herritarren sare hori indartzea. Zergatik, uste dugulako, eta pixka bat gabiltzan herritan horrela adierazi digute, lehen bazegoen zementu sozial hori edo pixka bat pegamento hori ahultzen jundala. Eta leku batzutan gehiago, bezetan baino, baina ahultzen junda. Eta horrek bere biziko garrantzia dauka, pixka bat erronka guzti horiei aurre egiteko. Laguntza behar dugu, gu bakarrik ezin dugu. Laguntza behar dugu esaten degunean, zer da, denok daukagula beste norbaiten laguntzaren beharra, zerta zaigea? Askotan laguntza eskaintzeko prest beti gaude, baina faiatzen duna da eskatzeak. Eta beti pentsatu izan dugu, hori dela adin batetik aurrera behar dugun zerbait, edo gure imaginarioan beti adina zaintzaren beharra, edo aur txikiak daudenean ere bai zaintza. Baina bakardaderen argazkian, itxura daukan argazki horretan, ikusten ari gara ere, gazteek ere behar bat daukatela. Horrek esan nahi du, seguruenera, indartu behar den sare hori, izaera oso ezberdinetakoa ere izan behar duela? Zalantzarik gabe, batetik badago hori partaidetza komunitariorako egitura desberdinak izan ditugu, tradizionalki, eta oso sendoak Euskal Herrian, elkarteak, kirol, aisialdi, kultur, talde horiek oso indartsuak izan dira, eta gure herri eta komunitateak haien bitartez eraiki izan ditugu eta gure harremanak ere bai. Horiek ere trantsizio oso sendoak bizi dituzte gaur egun eta daukaten zailtasun edo daukagun erronketako bat hain zuzen da gaur egungo edo bizirik mantentzen ditugun egitura horietan ere besteak beste gazteak involukratzea eta hor barneratzea edo gazteek haien egitura propioak sortzea. Beste batzuk sortu behar badira, berri batzuk ere bai, ez? Besteak beste nerabeak dauzkagu batetik oso estresatuta, aktibidade askotan barneratuta, baina aktibidade oso zuzenduak direnak askotan, eta denbora librerik apenas gabe, kasu askotan. Baina horrek ematen du, beraien gaitasun batzuk indartzen dituela, baina ez gaitasun sozial garrantzitsu zenbait, eta haien sare soziala askotan ere ahulduta ere aurkitzen da. Eta gero, guneak, espazioak ere ez dituzte hainbat, eta galdu dituzte segurazki nerabeek batez ere. Gure herrietan, azten baldin bagara pentsatzen, nerabeek zein aisialdi mota eta non pasatzen duten, topatzen dugu oso ahul dauzkatela azpiegitura edo gune autonomoak gutxienean. Eta beraz, fokua bakardadean ez pentsatzean zaharrenengan jartzen dugu, baina segurazki batez ere harreman sozialei buruz hitz egiterakoan eta hor nerabei ere asko begiratu beharko geniekela uste dugu. Harreman sozial asko izateak txikitu egiten du
bakarrik sentitzeko arriskua hori Europak egin duen azkeneko azterketa batek dio, eta hori litzateke nolabait ere egiatzat hartuko bagenu bilatzen dena, ez? Harreman sozial gehiago izatea, bakardade horrekin amaitzeko nolabait edo gutxitzeko behintzat. Hori da, eske pixka bat fijatzen bagea, ez da bakarrik Auskinek aipatu dituen, bastakite, nerabeenganako ohitura aldaketak edo leku falta edo, baizik eta baita ere, kontuatzen bagea, familia ereduak ere asko aldatu dira. Eta lehen familia handiagoak genitun, ez nire askokuak, oain gero eta gutxiagokoak, jende asko ez dauka ez bikoterik, ez esame alabaik. Hoiek pixka bat zahartzen dihoazten eginean, bakardeaderen arriskua gero eta gehiago daukate. Naiz eta lagun asko euki, baina eske lagun hoiek normalean adin berekoak dira. Eta pixka bat areagotzen dijoa. Eta ella da gazteak, nerabeak eta pairatzen nahi diela olako egoera berezi batzuk. Eta pandemian ikustet areagotu egin zituen. Eta ointxe bertan, nerabe eta gazte asko sufritzen nahi dira pixka bat osasun mentaleko egoera larriak, eta nola ez, bakardade, baina absolutua. Hor datuak badaude, gaindegiak ere baditu datuak, bizikidetza unitateetan bikidetakoak dira gehienak, baina eren batetik gorakoa da kide bakarrekoa, eta kolektibo zaurgarrienen artean, hain justu ere, guraso bakarreko familiak daude, bakarrik dauden adinekoak daude, oda bakardadea agertzen zaigu hor iskin guztietatik. Eta harremantzeko modua ere, gazteengan eta ezain gazteengan aldatu zaigu, ez? Sare sozialek, bitarteko teknologikoek denbora asko kentzen digute, eta segurenera horrek eskaintzen dioguna harreman sozialei kendu egiten diegu. Bai, zalantzarik gabe, egia da teknologiaren eragina hor oso nabarmena dela. Eta guk gizarte labetik apustu egiten dugu, segurazki aurrez aurreko harremanak eta sareak eta indartzeari, ezta? Eta hor herrietan, indar egin daitekela pentsatzen dugu, eta, segurazki ez ditugu lehengo garai bateko sare komunitarioak berreskuratuko, baina, berriak eraiki beharko ditugu, eta berri horiek eraikiko ditugu, segurazki, jarduera zenbait martxan jarriaz herrietan, harremanak sortuaz, alba da, martxan dauden elkarte, aisialdi talde edo dena delakoak, horiek berpiztuz, eta horri ere garrantzia eman behar diogula, ezta? Eta horretan egindako bideak orain artekoak ze emaitza utzi ditu, jendeak ikusten du horren beharra bat egiten du. Bai, gure programak, gizartelabak programak 3 fase ditu. Lehendabiziko fasea zuzen ere sensibilizazio fasea da, eta hor pixka bat egiten duguna da nolabait da begiak ireki, ez? Begiak ireki arazi jendeari pixka bat bakardearen gaia ez bakarrik, bestelako gaien inguruan ere pixka bat kontuan hartu, ez? Batez ere lehendabiziko urteetan hasi ginen publiko xede nahiko berezi batekin. Ze deitzen genitun 45 eta 55 urte bitarteko biztanleei, herritarrei. Eta zergatik hoiei, esaten genuen, pixka bat aigea nolabait prestatzen jubilaziora edo heldu aurretik gaitasun batzuk jorratu behar ditugula, landu behar ditugula, ez? Batzutan gaitasun horiek euki badauzkagu, baina erdoildutak edo nolabait, ez? Edo aztutak edo. Horiek pixka bat berreskuratu behar ditugu. Orduan esaten genuen, kolektibo honekin hasi gaitezen lanean, eta horiek pixka bat denborarekin, ze hauek ez dira bapateko prozesuak, bere denbora eskatzen dute, eta ordan, kolektibo hauek lantzen badituzte horrelako gaitasunak eta trebeziak, izango dute denbora, jubilazioa iritsi orduko, prestatuagok egoteko. Egia da gerora, bigarren fasea dela pixka bat talde hoiek, gaitasun hoiek lortu edo berreskuratu dituzten talde hoiek komunitate bihurtzen dira. Eta komunitate bihurtzeko alde batetik helburu jakin bat eduki behar dute, denok bata, eta bestetik eduki behar dute lana bez edo tresna batzuk. Gu saietzen gea tresna hoiek ematen, ez? Pixka bat beraiek izan daitezela, beraien erronka definitu eta irtenbideak bilatu egingo dituztelako. Eta 3. fasean egiten duguna da komunitate hori errotuta eta finkatuta eta gaitasun guztiekin dagoen eta ahaldunduta dagoen komunitate hori nolabait esperientziak, deitzen diogu horrela, esperientziak diseinatu eta garatzen dituzte, aurrera ematen dituzte. Esperientzia horiek aitzakiak dira, ez dira berez bilatzen ditugun gauzak. Bitartekoak dira. Bitartekoak dira, eta ze bide horretan, prozesu horretan, 3 fase horietan bitartez egiten duguna da komunitate osatuta. Komunitate hori saiatzen gea alik eta anitzena izatea, adinez baita ere, eta generaldetik, eta pixka bat elkarte batzuetatik, nolabait herritar ez
elkartetuak izan daitezela baita ere, pixka bat anistasuna bilatzen dugu. Alik eta komunitate anitzena sortzen saiatzen ge. Eta komunitate horiek edo talde horiek saiatzen dira gauza batzuk egiten, ekimen konkretu batzuk aurrera eramaten, komunitate bihurtzen. Eta komunitate bat lortzen badegu bihurtzea, horiek izango dira pixka bat gaitasunak izango dituztenak, bakardadeari edo bestelako erronkei aurre egiteko. Eta zenbat herritan, edo zenbat taldetan, edo zenbat zabaldu duzue honezkero? Oin arte, 2019an bukaeran hasi ginen programarekin, eta dagoeneko hemen Gipuzkoan 9 herritan egin dugu ekimena, baina orokorrean Euskal Herrian beste 6 herritan ere egin dugu, Bilbo, Donostian, Gasteizen, baina gero Gernikan, Laudion, Beasainen, Legazpin, Orion, Irunen. Eta sortu da komunitate hauetan? Bai, batzuetan bai, bestetan ez, denbora askatzen dulako, esan bezala. Batzuetan bai, lortu dugu, eta ekimenak martxan jarri dira, eta oso arrakastatsuak, nik esango nuke. Bestetan oraindik ez, baina bidean gaude. Eta oraindik nahi duenak aukera dauka bere herrian, nahi baldin badu bide hori urratu, bai noski, zuekin egiteko. Bai noski, gu beti irekiak gaude eta desiatzen. Gure berezitasunetako bat da malgutasuna. Adaptatzen gehala herriari, taldeari, erronkari, saiatzen geana da pixka bat, lehen aipatutako tresnak edo lanabesak ematen jendeari komunitate bihurtzeko. Denak beharko ditugu bakardadeari eta gizarte bezala ditugune erronkei aurre egingo badiegu. Korota Euskin, eskerrik asko argibideak ematera tortzegatik. Bai, zuei mi esker. Jendetzaren artean zein jenden haundia bakardadean itxas bazterrean